Ja, bai. Bueno, amaiera emateko, Lekeitioko esperientzia bat aurkeztera goaz, oraingoan esperientzia konkretu bat izango da, da etorkinak, DBH-era datozen etorkinak, horiek euskalduntzeko, esperientzia aurkeztuko dugu hemen Lekeitioko taldeak. Lekeitioko alde batetik daukagu Jose de la Torre da Azkue ikastolako zuzendaria, ikastola kontzertatu bat da, eta beste ikastetxea DBH dekona da, ikastetxe publikoa da, institutua, Lekeitioko institutua, eta hortik dator Kontxi Altzibar dekogu hemen, berak azalduko dosku egitasmoaren zati bat. Kontxi Altzibar da ikastetxeko arduradun, normalkuntza arduradun teknikoa, urte askotan daroa lan honetan, hainbat esperientzia kontatu dosku guri mintegian berritzegunekoan, eta gaur hau azaltzera dator. Bere ondoan eta bere egitasmoa be bai azalduko doskuna da Iban Rekalde. Iban Rekalde da AEK-an dago momentu honetan, AEK darama egitasmo hau udaletxeagaz eta ikastetxeekin batera, eta, bera da gainera hain zuzen ikasle horiekin dagoena lanean azken ikasturte hauetan, azkenengo bi edo berak azalduko dozkun nosti dagoen lanean, eta zer egitasmo daroen tartean. Lekeitio D eredua bakarrik ikastetxe bi hauek ikasle etorkinen DBH daukatena, ikastetxe bi hauek bakarrik, eta eremu euskalduna eta bueno, kontako duzkue, eta eurei pasatuko dutxi hitza. Iban edo Kontxi, ez dakit. Kaixo denori. Teorizazio asko entzun dugu atzo eta gaur. Eta gure egitasmo edo praktika hau argi dago hor oinarritzen dela. Hasiera emateko, Lekeitio non dagoen kokapen txiki bat egingo dut. Lekeitio Bizkaiko ipar-ekialdean aurkitzen da, Leharte eskualdean, hiriburuetatik urrun, eta hau izango da beste ezaugarri batzuen artean, hain euskaldun kopuru altua edukitzearen zergatia. Gehienok, antzarreguna, kaxarranka dantza, udatiar ugari etortzea, horrekin ezaguna egingo zaizue Lekeitio. Toki zokoratua bada ere, etorkinek aurkitzen dute. Aipatu nahi dut, hauen jatorria eskualdeko hiru herri handietan behintzat ez dela berdina. Ondarroan eta Markinan, senegaldarrak, marrokiarrak, pakistaniarrak badira nagusi, Lekeition Hego Amerika osoa dugu, argazki osoa. Nahiz eta azken bi urteotan, errumaniar komunitatea ere zabaltzen hasi den. Duela bi urte hasi ginen istorio, amets, ez dakit nola deitu, honekin. Orduan konturatu baikinen ordura artekoa, ordura arte egiten ari ginena, eskolan bertan, ez zela nahiko. Atzo batek baino gehiagok aipatzen zuena, elkarrekin negar egiten genuen bakarrik. Frustrazioa. Hori dela eta apurka, apurka, pubertaroan zeuden neska mutil etorkin gehiago zetozela ikusirik. Hizkuntzaz gain, euren herrietan pasatuko ez zuten nerabezaroa hemengoekin batera jasaten zuten. Institutua hau ikusirik, apur bat dislokatuta, Komunitate berri honi irtenbidea bilatzeko asmotan, Inguruan zeuden komunitate erakundeetara jo zuen. Atzo gure lagun katalanak esaten zuten modura, l'entorn hori bilatzen. Jo gendun Leharte bai euskerari, AEK, eta udalari euskera zerbitzuaren bitartez sokorro eskatu genien. Hor lanean hasi ginenok, alde batetik argi geneukan gure helburua ez zela euskera irakastea bakarrik. Lekeitio moduko herrian, gizarteratzea ezinbestekoa zela, euskera bertan dagoelako, zegoelako eta jarraituko duelako, hori espero dugu. Bestetik, ekarkinen ideiari aurre egin behar genion. Ekarkin hitzarekin, hitz asmatua, euran neskamutilak, sentimentu osoz azaleratu nahi duten me han traído. Ez datoz eurak, me han traído, azaldu nahi dugu. Esaten hau orduan, batetik, helburua ez zela euskera ikastea, ekarkinen ideia horri aurre eginez, hone biok uztartu eta uste genuen biok lotuta lortuko genduela zerbait. Bidea asko zabalduko zela. Eta horrela izan da. Azken baten horrekin, beraien curriculuma garatzeko bidea zabalduta gelditzen zaie. Hasiera batean, amets handi honetan, eskualdeko ikastetxe eta udal euskera teknikariekin bildu baginen ere, gero herri bakoitzak oso ezaugarri ezberdinak ditugu, herri bakoitzak bereari jarraitu dio. Hemen aipatuko duguna Lekeitioan zuzen zer egiten ari dan kontatuko dizuegu. Zeintzuk izan ziren lehen urratsak? Lehenengo, ikasleen beharrizan konkretua jakitea. Ez genekien. Ondoren, eskola komunitatearen diagnosia egin behar zen. Eta azkenik, aurkitu edo bidean, edo bideratu nahi genituen eragile ezberdinen ekarpenak baloratu. Hiru puntu hauek, aurrera egin ahala eta hau guztia eskuan dugula, hiru ardatz, betiko hiru ardatz, indartu behar ziren. Motivazioa, ezagutza eta erabilera. Ordura arte ikastetxeak ezagutza bakarrik ematen zuen, erabilera hala nola. Baita ere, eskolaz kanpoko egitasmoak martxan jarri behar ziren. Kirol, kultur elkarte, eta hain asko kostatu zaigun eta kostatzen ari den laguntza personalizatua ematea. Bakoitza bere aita amarena da, bakoitza bere egoera kontutan izan da. Hau da azpimarratu nahi duguna, laguntza personalizatua eman. Eta bide honetan topo egin genuen, AEKaren laguntzaz. Hemen aipatzen da, elkartu ginen eragileak. Lehen esan dudan moduan, ikastetxea bakarrik ezin zuen ezer egin. Eta hedatzeko momentu honetan, batu ginen bi ikastetxeok, Azkue ikastola, hasieran, nola ez zeukan 12tik, 16, hamazazpira arteko neskamutilik, Esan hasi, baina iaz ja taldean dago eta elkarrekin lanean gabiltza. Bi ikastetxeok, Lehart Ibai bai euskerari, Lekeitioko euskera zerbitzua teknikari gure arima denarekin, eta Lekeitioko udala sinesten du egiten gaudena eta sinisten duelako diruz laguntzen digu. Ibanek jarraituko du AEKako partaide, monitore eta abar denarik zer nola jarraitu genduen edo dugun. Mertzi. Eguerdi on danoi. Bueno, Kontxik azaldu duenez, bueno, egitasmoko lehen bilerak eginda, bueno, ikusi zen egin zen diagnosia, batez be ikusteko zer behar, bete behar genituen eta zer baliabide geneukan horretarako. Eta nortzuk bildu beharko ginen horrek aurrera eramateko. Orduan, berak esan duen bezala, batez be, helburu bi jarri ziren. Ikasle bakoitzari jarraipen pertsonalizatua egitea, bakoitzen araberako saioak egitea, eta herriko taldeetan eta ekintzetan txertatzea edo. Lekeitiarrekin harremanetan jarrai daitezen edo kirol eta kultura elkartetan edo bestelako batzutan. Kezka orokorra bai zen, ni gogoratzen naiz lehendabiziko batzarretan, euskera, eskola eremura mugatzen zala, beti, bueno, sarri gertatzen dan bezala, baina herri euskaldun batetan egonda, hori, ja, ez zela oso arrunta, ez? Ba, kalean, euskeraz aritu jende gehiena eta beraiek, inguru horretan ezin sartzea, ez? Orduan, guk, hori eskuan izan da, AEKan ez geneukan esperientziarik gazteekin lan egiten, eta ez genekien ondo, nondik jo. Orduan, planteatu genuen, helburu biko, proposamena. Batetik izango zana, eta ardura zuena beraien curriculuma egoki garatzeko hizkuntza indarketak edo, bueno, bai, hizkuntza indarketak ikasle bakoitzaren mailari dagokion eskolako materialak landuz, hau da, batez be eskolan zituzten arazoak, ulertzeko edo aurrera egiteko horietan lagundu, ze, premia larriena zuena hori zen, ez? Ikasle horiek laguntza behar zutela, gero eskola, tituloa lortzeko, ez? Bestela, urte gutxiren buruan, titulo hori gabe egongo ziren. Eta heldu berriak ziren, batzuk, hile gutxi daramate gure artean, orduan, jada ez daukate denborarik, titulo horik ateratzeko, eta, bueno, hori, lehen jarri den bezala, eskualdeko eredu bakarra D eredua da, ez dago beste aukerarik, orduan, hor harrapatuta daude. Orduan, esan bezala, lehentasuna duena hori da. Eta gero bestetik, bigarren helburuari helduta, herrian, txertatzea edo hori denontzako ere ez da erreza. Batzuk, gauza batzuk, azkenean ez dakit integratuta inor badagoen edo denok ere, denok bardina kostatuko zaigu, baina ikusten genuen hortarako tresna egokia izango zala, hori, herriko informazio kudeatzea, ez? Eta, bueno, material multimediak sortuz, euskarri ezberdinetan. Batez be, IKT edo TIC horien, potentziala, ikusita, beraiek ere hurbil sentitzeko eta, gogoz heltzeko, planteatzen genuen, esan PowerPointak, egiten edo MP3aren erabileraz edo, egiten dugun bezala, software, ezberdin erabili edo irratira eraman edo, bueno, informazioa kudeatzea batez bezan, beraiek atxikia izatea, herrian zehar informazioa biltzeko eta jakinda informazio hori euskeraz izango zala, nolabait,. Hortxe, sakataten. Ba, ibili eta, bueno, zailtasunak dituztenetan lagundu eta, ba, hori. Orduan, nola gauzatzen da? Azkenean egiten duguna da, astean saio bi, lehendabiziko saioan lehendabiziko atala jorratzen dugu eta bigarrenean, multimediarena. Bietan, bai batan, bai bestean, oso, metodologia ezberdina erabiltzen dugu. Bai, atazak jorratzen ditugu, edo beraien gelako materiala, jolasa da oso elementu zentrala, asko balio du jolastea, saio bakoitzeko jolas bat gutxienez, o hasieran o bukaeran edo. Eta, multimediaren trataera. Eta gero, Arrakala irratira joaten gara, Arrakala irratia prestatu da, eragile bezala etorkinekin egitasmo ezberdinak aurrera eramateko, gustatuko litzaioke etorkinen saio bat izatea, baina orain arte, hau da hurbilpenik handiena. Gero txangoak egiten ditugu, eskualdea ezagutu dezaten, eta beti ere herritarren parte hartzea egitasmoan, ez soilik herritarrena, baizik ahal den guztiarena. Esan lagunak, esan senideak, nik ez daukat arazorik, nahi badu norbaiteren gurasoren bat edo klasera azaldu, ez dago arazorik horretarako, noizean behin etortzen da bateren bat anai txikiarekin edo, betiko hori, baina bai, gela beti zabala da. Egin dugu, hasieran hori indarguneak, ahulguneak, nahi genituen aipatu behintzat, esperientziatik eta jaso dugunaren arabera, baina konturatu gara igual indarguneak eta ahulguneak baino hori, momentuan, segun eta nola kudeatzen den, igual, ahulgunea dena gero indargunea da eta alderantziz. Orduan, aipatuko ditut. Batetik egitasmoa pertsonalizatua izatea. Hau da, urte hasieran edo kurtso hasieran egiten dena da bakoitzarekin, bilera bat eta, adosten da, ze helburu, ze metodologia jarraituko den, eta gero kurtso bukaeran horren balorazioa egiten da ikaslearekin berarekin. Hau, nahi baldin badugu atera eskola eremutik, helburu, metodologia horiek ere, atera behar ditugu, ez? Ez dira izan behar eskolako berberak, eta, gu beste norbait gara, eta beharrezkoa da beraiek izatea, egiten dutenaren, nola esan, bai, protagonista. Bestetik, euskaltegi eta eskolen arteko komunikazio iraunkorra. Hemen, gaur sarri aipatu da koordinazioaren ideia hori, baina hori iraunkortasun hortan jarraitzea, garrantzitsua da. Gu, denboraro batzen gara eta jarraipena egiten dugu. Bai. Eskola komunitatearen eta herriko eragilean parte hartzea. Hori lehen esan dudana, indargune bezala ahulgune. Batzuk izan daiteke oso prest egotea edozer ekimen aurrera eramateko eta beste batzuk ez, baina zenbat eta parte hartze gehiago, zerotik ehunera 5 bada, ondo dago, eta 50 bada hobeto, baina beti dela parte hartze horien araberako arrakasta izaten dugula. Familiaren mugikortasuna, etorkinak beraiek, hau ahulgune bezala ipintzen gendun, eta izan be bada, ze, hor, bakoitzaren egoera ikusita, kurtsoa hasi eta egitasmo bat martxan jarri eta jarraipen bat egiten ari zarenean, halako baten, handuz eta ez dakizu noiz etorriko dizen bueltan, eta hor badago, ez dakigu kudeatzen ez dakigun aspektu bat. Familiaren maila soziokulturala, hau badaki kategoria bezala ipintzea, ez dela, Egokia. egokia. Bai. Baina, egia da, bai egiten dala, bai badaude desberdintasunak,. Familiak hona etortzean, honetaz duen pertzepzioa, euskerataz, hizkuntzetaz, ez da bardina berea ere baloratzen ez duenean, hizkuntza aimara izan edo dena halakoa, baloratzen baldin badu, beti ere errezago izango da euskerara ere hurbilpen bat egitea, orduan lan hori ere egitekoa izaten da. Gero adina, ikaslearen adina hemen aipatu izan da, nerabeak direla eta nerabeek, nerabeek jakingo duzue, inork ez daki nola moldatu kolpe egin horri, eta, bueno, botako. Nik pasatu nien inkestatxo bat, ikastetxean bertan, denei, etorkinak zeuden taldekoei, eta hor, ikusi izan, ze desberdintasun zeuden hemengo eta hangoen artean. Inkesta izan zen horrelako, tanteo txiki bat, eta adibidez galdetzen nun euskeratik zerk erakartzen zuen. Orduan, lekeitiarrek eta, erantzun zuten, ohituta gauden topiko horiek, ez? Danok dakizuena, gurea delako, horre gauzok. Eta etorkinak zazpitxik zazpirek ezer ez. Hori ba, adina, ez? Ohartzen ginen ez dala bardin on galdetu edo hemendik eta denbora batea galdetu, daude adin baten, gure, bueno, gure esango dut, baina lekeitiarrek ere, hori identitate mota horiek, eskuratzen ari direnak, eta adibidez 12 urteko gela baten galdera bardinari ez diote 16 urtekoek bezala erantzuten. Hor dago, ez? Gero nik galdetzen nien, materiale multimediagaitik ze ikustezu telebizioan, ze radio entzutezu, ze musika entzutezu, eta hori, 12 urtekoek ez daukate oraindik erreferentziarik. Erreferentziak dira gurasoak, eta aldiz 15 urtean badaukate beraiena aukeratzeko zera, ez? Orduan adina bada gauza delikatu bat, ez? Hor ibiltzeko. Lekeitioko kasuan adinari dagokionez, L H-tik jatorku zan neska mutilak, zeharo murgilketa eginda datoz. Bustidura eta guzti hitz egiten dute, beraz, inongo arazorik ez dute. Arazoa dago 12tik gora datozenean. Bai. Eta gero, azkenengo puntu modure, ikaslearen nortasuna. Hori aipatu behar da. Ez dalako bardine. Lotsakor bateaz, ero, eta nerabezaroan daudenean gainera, dena hori, magnifikatzen da eta gehiago kostatzen da. Bale. Jarri genuen ikasturte berrirako erronkak. Hau prestatzen ari ginela. Orduan, koordinazioa hobetzea, hemen gaur, aipatu dan, gai bada, eta baliabideak hobetzea, azken baten gauza bera da. Koordinazioa ona da, giza baliabideak eta baliabide materialak, hobeki kudeatzeko. Azken baten gure egitasmoan koordinatzen duguna hori da. Eta, hobetzear daudela. Aurten ere, horretan saiakera berezi bat egingo dugu, ze beraiek oso listoak dira eta badakite, esaten badut ikastolan egin dudala hau, gero han ez dut egingo, eta hor komunikazio falta txiki bat badago. Eta azken puntu bezala, eratorritako ondorioak. Fronte guztiak batuta gehiago egiten dugula bakarka baino. Hori ikusi da, bakoitzak bere kabuz saiatuko baginan, hau aurrera ateratzen zail izango zan, guri nerabeekin lan egitea oso zail egiten zaigu eta, horretarako oso ongi datorkigu ikastetxearen, eskarmentua. Bai, hori da, ez? Azken baten ematen diguna hori da. Bakarka ez dakigula nola egin gauzak eta, aldamenekoarekin eginda beti ere ondo ero txarto edo halan ero holan, baina, ateratzen da, ez? Eta gero, behin da berriz gure bileretan eta agertzen den idea bada, eragile ezberdinek beren konpetentziaz gaindiko lanak hartu dituzte helburu amankomun baten alde. Hau da, danok gabizela, esango dut, fuera de tiesto. Osea, bakotxak egiten ditu ez dagokion lana, eta horrek ekartzen dizkigunak. Hori ez da zuk egin beharrekoa, hori egin beharko luke ez dakit nork, besteak egin beharko luke ez dakit nork. Azkenean gu beti gurera moldatu behar garela, eta holako erronka berriak eta irtetzen direnean, eta ez denen inoren konpetentzia eta alkarri pelota pasatzen ari garenean, azkenean ez da irtetzen ezer. Eta, sentsazio hori behin da berriz izaten dugu, ez? Esaten digutelako, edo, hori ez da zuen lana, hori egin beharko luke ez dakit nork, eta, bai, holan izango da, baina saiatzea merezi duela. Bai. Eta daukagu zen argazki batzuk, bai? Bai, bai. Hauek dira, egiten duguna, hau da irratian, Arrakala irratian, eta, Eurak astean landutakoa, ostiraletan normalean, hor botatzen dute. Bai. Soltatzen, euskeraz soltatzen, ahaleginak egiten dituzte. Bai, hemen esan, hau ere irekia dala, programazioa eta egitekoak ere beraiek ipintzen dituzte, horrek ekartzen dizkigu, hemen adibidez badakit, ari zirela txiki-txiki kantatzen, eta irakasleon artean ez zen errez, eramatekoa, baina bai. Hemen, hain zuzen, bai, Karina, handiko alderdiko neskatila, laugarren mailan zegoen iazko argazkia da. Kurtso bukaeran egiten dugu, alboko herri txikietako eskoletara joaten gara ipuinak kontatzera. Laugarren mailakoak. Tailer bat da. Eta hain zuzen tailer honetan apuntatu zitzaizkigun iaz bi neskatila. Eta hor daude, parra-parra euskera botaz. Hain zuzen neskatila hori Ipestarko, eskola txikia da. Esaten ari naizena, gutxienez frutu apur bat, hartzen hasitxa gaude. Ez da ausartu D ereduan batxileratu egiten, baina B ereduko, ereduan, B ereduan, hasi da, bere ikasketak, jarraitzen. Bai, eta besterik ez. Argazki gehiago geneuzkan. Bukatzeko, katalanak ekarri duten el castells hori, ez daukagu, eredu hori. Baina bai, egitasmo honetatik, nahiko genduke hemen lanean ari garenok. Geure esperientzia xume honetan lanean ari garenok, egunen baten, txistu eta tanbolina kalian zehar, entzuten dugunean, elkarreri ohartu eta Anteron txamarrotia kantatzen elkarrekin joatea. Hori izango litzateke guretzat benetako eredua. Besterik gabe.